Bueno, kaixo lagunak, hemen DJ Toki zuentzako mesutxu bateaz. Gaur nator DJ Toki modura, baina bueno, ni berez musikari ja naiz, 15 urtetatik musika munduan ibili naiz. Talde desberdinetan jo izan dut, eta bueno, batzuk igual ezautuko zu, ez beste batzuk ez. Hasi nintzen 15 urteaz, zuen edadiaz. Hasi nintzen gitxarria joten Lekitxon naska taldian. Gero Parasma taldian bateria joneban, gero Etxaiaken perkusionista eta Txapelpunken bebai 8 urte bateria joten. Hortik aparte, 20 urte baino gehiago noia mundu elektroniko honetan. Eta gauzatxua nahi otzuet esan. Pentsako zue, igual, zuekin astuta gauzela, gizartia, 14 urte bitxarteko neskamutiakin. Ba ez da holan. Zuek zarie gure etorkizuna. Bai, zuek barik, gure gizartiak ez da eukiko zentzurik urte batzutara. Politiko batzuk nik uste dut bai astu dizela zuekin, bai? Baina benetan, eutzi, ze gure esperantzia sari ezuek, eutzi, bai? Eta lastera maitxuko da guztia. Seguruena, injarraz eta goguakin egongo sari urteteko. Nik 15 urte zuen edadian eukanian, pentsaten eban bakarra zan, lagunakin egon, kalera urten, musikia sortu, eta hon momentuan, limitata zaoze, bai. Baina lasai, lastera maitxuko da. Eta nik uste dut guztionetatik positibua, alde positibua hartu birdoula. Balora lagunakin egotia zer dan, balora kalian buelta bat emotia, kirola etxia, eguzki izpizak hartzia, bai? Gauza simpliak lehen ez gendu zanak baloraten, urtengo horrek danak baloraten. Gero bebai aukeri aukidozue familizaz egoteko, nebarrebakin denpora gehiago pasateko. Orduan, ni pentsaten dut, naiz eta egoera gatsa izan dan eta dagon izaten alde positibu hartun gotzau, bale? Eta ez gaur zuekin astuta, zuek zarie gure etorkizuna. Eta Gernika sareari esker, mezu hau helduko jatzue. Espero, bale? Jakin daizuen, DJ Toki zuekin dagola, eta musika, kuarentena honeri musika alaitxasun pizkat ipintxeko, bueno, amenago, bai? Pare bat abesti ipinikoraz eta perkusinoia jokot zuzenian zuentzako. Alan da guzti be, jakin daizuen, ostiralero, Facebooken, aukeria dauko zuenok, Facebooken zuzenian eukiko zue DJ Toki 7-etatik 9-etara, bai? Alna zue topa Facebooken, Toki Lekitxo modura adibidez, bale? Besteri barik, animo, eutzi, jaganera buelteia emon izan dozue, kalian, paseua emon izan dozue, hartu norrekin jarrak eta eutzi, baina kontuz, ondino kutsatu algara danok, bale? Ez da birusa joan, kutsatu algara, beraz, segurtasun neurrizak, eta eutzi ekipo, indarra, Toki, DJ Toki zuekin, indarra amendik Lekitxotik, haupa Gernika sarea, haupa Gaztiak, eta eutzi benetan. Ordoia, zuentzako, nastetxu bat eta perkusinoia zuzenian. Touch me till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. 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 Satisfaction.
my satisfaction. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. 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 Haupa zuek, DJ Toki, zuekin, eutzi gaztiok, lastera maitxuko dauta. Gora zuek.